Gerrako tanboren soinu urruna entzuten da, ezpata kolpeak airea betetzen du. Ongi etorri, gerlariok, estrategia nagusi den erresuma batera, non garaipena endelgu astutoaren bide lantzen den. IN1 gai, gerraren mundu traidorean beste ezein bezala nabigatu zuen maisu zahar baten jakituria Japonean sakontzen dugu. Damak eta zaldunak, Sun Tzu legendarioaren gerraren artea aurkezten diet. Oso pozik nago zuekin bideia honetan mugiltzeaz. Historia militarari forma eman dioten atemporal printzipioak aztertuz, baina zure zaldiak. Borrokara salto egin baino lehen, pinta eta dumaren atzeko jendua ezagutuko dugu. Sun Tzu, enigmatiko orokorra, estratega militarra eta filosofo txinatarra, imaginatu aspaldi, Txina zaharrean, non erresumak altxatu eta erortzen ziren ezpata baten kolpearekin, kaos horren erdian, Sun Tzu jakituria eta distirazko itxasaldi bat bezala sortu zen. Sun Tzuren bizitzaren xehetasun zehatzak misterioz inguraturik dauden arren, bere ondareak mendeetan iraundu, ekialdeko zoualdian jaioa, 5 mende inguruan, historiako obrarik eraginkorrenetako baten atzean gariuna bihurtu zen, gerraren artea. Imagina ezazu hau, Napoleon Bonapartetik Douglas MacArthur generaleraino, komandanteek eta konkistatzaileek kontsolamendua bilatu dute Sun Tzuren irakaspenetan. Gaur egungo munduan ere, politikariek, negozioetako magnateek eta kirol entrenatzaileek altxotza honetara jotzen dute orientazio bila. Orain, galdetzen ari zara, zerk egiten du gerraren artea apartekoa izatea? Utzita zue argitzen, nire ikasle sutsuak, Sun Tzuren lana ez da bakarrik kanpaina militarren meolioa, maisulan estrategikoa da, edozein leia ere mutan arrakasta lortzeko bide horria. Sun Tzuk ulertu zuen borrokak ez direla indar bordinagatik bakarrik irabazten. Kontua da zure aurkariari seka egitea, abantaila aprobetxatzea eta taktikak erabiltzea, burua txundituta urratuz. Gerraren artearen printzipio nagusietako baten gainuaren nozioa da, Sun Tzuk uste zuen behinetako garaipena ez dela zure etxaiari aurrez aurre egitea, baizik eta kontu handiz diseinatutako trampa batera erakartzea. Pentsa ezazu, Troiako zaldia, bigarren mundu gerrako fortaleza operazioa, oiek guztiak engainu distiratsuak izan ziren, borrokaren norabidea aldatu zutenak. Sun Tzuk bazekien zure benetako asmoen etxaiaren ez jakintasuna arma bat dela. Baina gerraren artea ez da borroka zelaien maniobran maltzurrak bakarrik. Bere jakituria negozioen eta eguneroko bizitzaren eremura edatzen da. Berehala aplika ditzakeen zenbait aholku praktiko emango ditugu. Lehen kontseilua, ezagutu zeure burua, ezagutu zure etxaia. Sun Tzuk autokontzientziaren garantzia eta bere gaitasunaren ulermena azpimarratu zituen. Horrenetan edo exekutibo eskarmentudun bat bazara, zure merkatua aztertzea, zure sendotasunak eta ahuleziak ezagutzea, eta zure lehiakiriak aztertzeak abantaila irabazle bat emango dizu. Eta lehiak zari garela, pirolaren zale sutsu, eskupien. Behar tozuarek zure jokoa goratzeko ideiak ditu. Sun Tzuk erakusten digu garaipen atrebetasun fisikoan ez ezik, buruko bizkortasunean ere datzala, estrategiak, talde lanak eta zure aurkariaren mugimenduen aurrerapenak edozein joko zelaitan alda ditzakete tonak. Ikus dezagun liburu garrantzitsu hau nola egituratuta dagoen, Sun Tzuren lan 13 kapitulutan antolatuta, bakoitzak gerraren alderdi bakarra aurkezten du, gerrari baten ezpata bezain zorrotza eta zorrotza. Bideia planak luzatuz hasten da, non Sun Tzuk pentsamendu estrategikoaren eta prestakuntza zorrotzaren garantzia azpimarratzen duen, ikuskizun handi baterako eszenatokia prestatzea bezala da, nire lagunak. Aurrera egin ahala, gerraiera eta atake por estrataken aurkitu ditugu. Kapitulu hauek konfrontazio zuzenaren eta engainu astutuaren artea erakusten dute. Sun Tzuk ulertu zuen garaipena zure taktikak buru zelaiaren dinamika beti aldakorrera egokitzea dela. Ez da hor gelditzen. Disozio taktikoak eta energia erabilerak argitzen dute erasoaren eta defentsaren arteko dantzak orabera, armata baten aberastasuna egin edo desegin dezakeen oreka delikatua. Etorkizunean, puntu haunak eta indartsuak eta maniobras esploratzen ditugu. Hemen, Sun Tzuk gure etxaiaren defensa oinarritasunak nola identifikatu eta maniobra zehatzekin esplotatzen erakusten digu, xake jokalari aditu batek bezala. Presta zaitezte variationen taktika eta ere ejertzito emanka eta unkibarrietarako. Sun Tzuk moldagarritasunaren garrantzia, estrategiak aldatzeko eta borrokaren marea adakorrei azkar erantzuteko gaitasuna erakusten ditu.
Baina zer gertatzen da lurraren inpaktuarekin? Terrain borroka zerrei fisikoa ulertzen eta bere ezaugarriak abantaila bat lortzeko erabiltzen dituen kapitulua da. Sakonduela, bederatzioko erak aurkitzen ditugu. Eszenatoki ezberdinak aztertzeko eta estrategikoki erantzuteko gida oso bat eskaintzen dutenak. Edozein egoeratan nabigatzeko mapa mentala izatea bezala da. Klimasera hurbildu ahala. Berakak bifireka ondo egindako eraso maniobrak suntsitzen ditu, etxaiaren defentsa kontsumitzen dituen infernu sutsua bezala. Eta azkenik, espioien erabilerari heltzen diogu, adimena biltzeko eta zure aurkariari ezkutuko eragiketen bidez isoka egiteko artera, suntzuk informazioak buru zelaian arma baliotsua bezala ulertu zuen. Aurrekoan oinarritutako atal bakoitzarekin, suntzukaderako artearen gida oso bat ehuntzen du, baina ez dezaguna ahaztu, nire ikasle irritatsuok, hau ez dela tratatu filosofiko hutsa, lehenik eta behin, suntzuk misio argia zuen buruan, lider eta estrategan militarako orientazio praktikoarekin eta gerran garaipena lortzeko aurkuekin parekatzea, ulertu zuen plangintza arretatsua, pentsamendu estrategikoa eta malgutasun taktikoa zirela gudu zelaia konkistatzeko kakoak. Baina suntzu ezenan gelditu, lidergoaren, disiplinaren eta moralaren funtsezko zeregina ezagutu zuen armada baten arrakastan, bere helburua, bere irakurleen antropak inspiratzearen eta motibatzearen garrantzia azpimarratzea zen, indartsu eta bateratu bat indar geldiezina baita, imaginatu leman zegoela, bere soldaduak uste sendoz inspiratzen eta bere borroka espiritua pizten, suntzuren jakituriak lidergoaren pinakulu honetara garamatza. Moldagarritasuna eta malgutasuna funtsezkoak ziren suntzuren gobamenean, gerra etengabe aldatzen ari den gantza dela ulertu zuen, eta egoera aldakorrei erantzuteko taktikak eta estrategiak doitzeko gaitasuna zen garaipenaren gakoa. Bere inguruarekin nahasten den kameleoi bat bezala, igokitu eta gainditu egin behar dugu. Suntzuren irakaskuntzek borroka zelaiaren konplexutasunetan zehar fintasunen abigatzeko aukera ematen digute. Eta azkenik, suntzuk garaipenaren garantzia azpimarratu nahi zuen, gerran arrakasta lortzeko, arriskuak hartzeko, sakrifizioak egiteko eta garaipena gupidagabeki bilatzeko prest egotea eskatzen duela onartu zuen. Garaipena ez da aukera hutsa, azkena helburua da, suntzuren jakituriak gogorarazten digu aukera aprobetxatzera ausartu behar dugula, mugimendu bakoitza modu egokian planifikatu eta gure indarrak harmoniaz koordinatzera. Suntzu ezen pentsalari alunta, hainbat disiplinatan sakondu zuen, historia militarrean, filosofian eta psikologian inspiratuz, disiplina arteko ikuspegi horrek bere irakaspenei bizia eman zien, eta hainbat testu ingurutan garrantzitsuak eta aplikagaiak bihurtu zituen. Imaginatu, suntzuren hitzarmendeetan zehar durundi egiten dute, buruzagi militar handien buruetan oihartzuna eginez. Bere ikerketa zorotzak eta arlo horien ezagutza sakonak esanahiren bonaz betetzen dute beren jakituria. Har ditzagu, adibidez, suntzuk engainuaren eta ustekabearen arteari buruz dituen ideiak, psikologian eta giza portaeran oinarrituz, itxura faltsuen boterea eta distrakzio taktikak argitzen ditu. Gure seso kognitiboak aprobetxatzean, generalek etxeian astu eta engainatu dezakete, buru zelaian abantaila argia lortuz. Engainuaren artea, maisu ilusionista bat bezala da, bere audientziari iulatzen, sorgintzen eta nora ezean utziz. Suntzuk garaipen militareko historio erakargarriak euntzen ditu, gure gotorlekuak eta gure etxaien ahuleziak ulertzearen garrantzia agerian utziz. Historieko analetan barrena gidatzen gaitu, zaurgarritasunak ustiatu eta baraia atera ziren estratega distiratxuen hainbat adibide agerian utziz. Xake jokalari trebe batek taula aztertzen duen bezala, mugimendu bakoitza aurreratuz, suntzuk gure aurrean ditugun ahuleziak aztertu eta esploratzeko eskatzen digu. Hori da gure aldeko gerraren mareak aldatzeko gakoa. Hori ere itzuli bakoitzean, suntzuren emufasia utzi ezinaren lekuko para plangintza arretatsuan, pentsamendu estrategikoan, malgutasun taktikoan, lidergoan, disiplinan, moralean, moldagarritasunean eta garaipenaren bilaketa gutita babean. Beraz, garaipenaren bila gabiltzan nire lankideek, utzi suntzuren jakituriak zuen baitan durundi egiten, utzi egiten dioteko garaipena lortzeko bidea gidatzen ahalegin guztietan. Zure hitzek animatu zaitzela, bizitzako buru zelaiaren konplexutasunetan nabigatzen duzun bitartean. Beno, badirudi suntzuren elarte dela gerraren mundu bikainean sakondu dugula.
Orain arte aztertu ditugun kontzeptuekin ahastuta bazaude eta maisura nau sakonako aztertu nahi baduzu, ez izan bai. Bi galdera gatibu ditut, ulermen sakonago baten bidetik eramango zaituztenak. Batek galdetzen du, zein da beraren artean bost faktore konstanteen esanahia, zuntzuren arabera? Presta zaitezte, nire adiskideek, liburu hau irakurri ondoren, beraren esentziari berari forma ematen dioten konstante horien atzean geruza sakonak atera ditzakete. Eta orain, bi galdera, nola heltzen dio zuntzuk bere enfasia utzi ezinari, kosta ala kosta, garaipenaren bilaketan izan ditzakeen eragozpenei. Presta zaitez argiztatzeko, ausardia estrategikoaren eta printzipio moralen arteko oreka delikatua deskubri dezakezun bitartean. Presta zaitez joko aldaketa baterako. Bideo hau 30,000 bisitara iristen denean, antzineko jakituriaren ganba irekitzen ari naiz, zuntzuren arte dela biarra, inoiz ikusi ez duzun bezala. Imagina ezazu alegin ikaben antokian, gudu zelaian, negozioetan eta kiroletan aplikatzen. Mugatik alde egin eta potentzia estrategiko bihurtu. Hauztu atxikin dudan botoi hori, beste ezagutza bilatzaile batzuekin konpasatu eta 30,000 bisita elkarrekin. Arrakastak ez du mugarik ezagutzen. Adi egon zaitezte behin betiko errelaziorako. Jarraitu nire kanala, sakatu gustatzen zaidan botoi hori eta partekatu bideo hau zure jakituria bilatzaileekin, elkarrekin, abentura oparitan mugilduko para literaturaren erresuma zabaletan barrena, gune bideak berriro gurutzatu, zaindu eta jakituria goxez egon arte.